landaren ekoizpena klima larrialdira nola egokitu. Nola egokitu gure nekazaritza eredua ur eskasiara. Eta temperatura igoerara? Elikagaien nutrizio kalitatea gutxitu egiten du klima aldaketak, eta jakien prezioa jo, noski. Ongi etorri, entzule. Iker Aranjuelo, biologian doktoreak, erantzungo digu gaur zientzia puntu-puntuan. Bera, Nafarroako Agrobioteknologia Institutoko ikertzailea da. Nekazaritza iraunkorra eta klima aldaketa saileko arduraduna. Nafarroko Unibertsitate Publikoan biologiako praktikak zuzentzen ditu. Ongi etorri, Iker. Bai, kaixo, egun on. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaio zuiaten adimenari. Nekazaritza eta klima. Klima eta nekazaritza. Momentuko bikotea dugu. Nola egokitu sistema klima aldaketara? Zein dira gurean nabariak diren ondorioak? Etorkizunean, zer? Zer? Kuten bagera tutera aldera, ja azken bi irurteak bereziki gogorrak izan dira. Gariaren kasuan adibidez, aurten behintza seguru eta aurreko urtean ere leku askotan, hegoaldean etzen uztari jaso. Zeur gabezia eta temperatura zirela eta landareak oso txikiak ziren, ale oso gutxi zezkaten, orona leku askotan nekazarentzat etzen errentagarria ekonomikoki biltzea gari hori, ze apenas zeukan ekoizpen hori, oso txikia. Hori hegoaldean, hemen gariaren kasuan gehien ekoizten den zonaldea da hemen erdikoa. Hemen ere eragina izan du, bataz beste azkeneko bi urtetan behar lukeena, baino ehuneko gehi gutxigo izan da ekoizpena, eta erlazionatzen da hori ur gutxirarekin eta temperatura igoerekin. Beraz, badauka eragina bai. Eta batez ere jo du oso gogor Madrildikan behera eta Mediterraneo aldean. Katalunian ere, adibidez, nekazari askok, Girona eta Lleidaldean garia ekoizpena negargarri eduki dute. Horreko urtean eta urtean ere bai, eta arazo berdina. Azkenean hori sekano esaitzaten den hori nekazaritzari, azkenean ur jatorri bakarra euria da, zeruk euria, ez daukate erregadio sistemarik, hauetan abarmundu da asko. Kalteak ez dira bakarrik lehorreko laboreetan izan, lur ureztatuetan ere nabariak dira arazoak. Ekoizpen sistema horiei, azkenean nekazariak ura baldin badu, gehituko die, bino egia da, badiez lehen esan duguna Katalunian. Katalunian badaude hor kanal batzuk, ura bidiratzeko sistemak, bino hauek ere oso basuak zeuden, eta diez melokoto eta alako zuaizteetan, ura osko gutxitu da, eta beren helburua izan du da azkeneko bi urte hauetan zuaitza ez ziltzea. Ez zut bilatzen ekoizpenik, baizik eta bentsa zuaitza bizirik mantentzea, pentsa zelarri. Eta hemen Nafarroan, olioa ere, badakigu, Lizarraldean, Tierra Estella edo hegoaldean tuteran ere, ekoizpena jetxi da asko. Estatu mailan ere bai, horregatik, prezio igoerak, faktore gehiago badaude, hauetakoa da egia da, ekoizpena asko gutxitu da, eta nabarmentzen da. Aurten eta aurreko urtean beltzain askok beren animaliak udaran igotzen dituzte mendira bertako bazka jateko, udara partean abuztuan ja jetxi zituzten etxaldetara, ikuluetara mendian etzegolako belarrik. Eta hori oso arraro da Urbasaldean, hemen ere Orreaga inguruan, Garralda, udara zailak izan du ziren edo ohikoa baino belar gutxiago. Orduan azkenean animaliak bizialeteko etxaldera bueltatu eta pentsu eman. Arazoa da pentsu hori ere garestitu egin dela. Orduan azkenean egia esan nekazariak daukate pixkat baldintza gogorragoak. Zergatik, ur eskasia dugu eragile nagusia. Temperatura igoerak ere badu eragina. Eragile nagusia da ur eskasia, temperatura igoerak ere badauka eragina.
Ze azkenan batez ere bada edozein landaretan momentu kritiko asko daude, baina loratzek fase hori da oso oso garrantzitsua. Eta fase horretan landarea da lorea batez ere, gero ekoizpen albidetuko duen organo hori oso sensiblea da. Orduan loraldiune batean temperaturak asko igotzen badira, berobo haize batek jotzen badu lorea, bazkenean lore hori hil daiteke eta lorea hiltzen den leku horretan ez dago alerik. Orduan ez da izango ez olibarik, ez gari alerik, ez arto alerik, orduan fase horretan oso garrantzitsua da temperatura. Nekazaritza klima aldaketaren biktima bada. Nekazaritza ba al da larrialdi horren erantzule. Bai, baina... Ia da duela urte gutxi batzu arte, eta gaur egun ere nekazaritza intentsiboan batez ere erabiltzen dira ongarri kimiko batzuk, ez? Nitratoa, urea eta horrelakoak, merkeak zirelako, ze gaur egun hauek ere garestitu dira, eta ahalbidetzen zioten nekazariari ekoizpen on bat. Hauek ze arazo daukate, ba, segun eta nola gehitzen diren, ba, akuifurak kutsatu ditazkete, baina oso garrantzitsua ere nitrato hau eta beste kimiko hauek lurreko mikroorganismoei bitartez eraldatzen dira negutegi gasean. Oxido nitroso eta antzekoak. Orduan, ekoizpen sistema honek, bai, egia da, sortu dituztela negutegi gasak eta horrek izango duela eragina temperatura aldaketan. Hemen azalpen bat egin nuke, bere momentuan nekazariei eta beltzainei pixkat jarri zitzaien jopuntuan, eta egia da, bere ekoizpen sistemak negutegi gasak sortzen ditula. Baina ere, jakin behar dugu azkenean, negutegi gasen isurtzaile nagusia dela elektrizitatea. Bai, sortzeko ereduak eta erabilera. Zadiez, hemen estatuan gehien bat energia hori dator erregai fosiletik. Petroleoa eta gaz naturala. Eta alde handia dago, hauek sortzen dute zeobiarekin, nekazaritzak sortzen duen zeobiarekin. Orduan, norbaiti errua bota behar bat diogu da elektrizitateari. Eta elektrizitate horre erabilera horren atzan gu guzio gaude. Eta galdera, zentzurik ba aldu hartoa ereitea tuteran? Sostenegarria alda. Azkenan denak ekoitzen nahi dute, eta denu nahi dute ze ordaintzen da gehiago. Ba, adiez hartoa. Hartoa ordaintzen da ongi. Kazariak diru sarrerak behar ditu, ongi alik eta hobekien saldu nahi du bere produktori. Gauza da, zentzurik daukan hartoa ereitea tuteran. Ze landare horrek ekoizten duangi bino gastatzen du urpila bat. Nafarroko kanala hortxe dago, ura bideratu zaie, baina bueno, gaur egun agian, ezakit, bideragarria den edo ez. Iristen bagera Kataluniako baldintzetara, nik ezakit, sustenigarria da hartua ereitea jasotzea tuteran, ezakit. Pentsamendu hori behar dugu, azkenean, ur asko da, uraren 180 bideratzen da nekazaritzara. Ba, bueno, nire iritzi ziren behar leku bakoitzan hobekien egokitzen den landaren mota ekoiztea. Elikatu zure neuronak zientzia.puntuan saioan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Nekazaritza eredua berrikusteko ikertzen dute Nafarroako Agrobioteknologia Institutoan. Urrasko eskatzen duten laboreen ordez, gero eta gutxiago kontsumitzen duten landareak bilatuz. Baldintza zailetara egokitu daitezken barietate berriak. Gariaren kasuan, barietate ezberdinak ikertu, eta saiatu aurkitzen hori ur gutxiago behar dutenak, ongarri gutxiago behar dutenak. Gero ere saiatzen gara azaltzen zergatik, ez? Ze markadorek ezaugarrik azaltzen du landare hau, izatea gaitasun bateko izteko, hobeto ur gutxiagorekin edo ongare gutxiagorekin. Hauei, zan daitezke garantizkoa didez, haziak garatzen dituzten enpresentzat. Beraiek egiten dituzte gurutzamenduak. Orduan, beraiek jakiteko ze landarek daukan aukera gehiago, sostenigarriago izateko, behar ditu parametro batzuk edo markadore batzuk jakitea. Eta orduan, hauentzako ere interesgarri izaten da. Piskat, nekazaritza estensiboak izan duen arazoa da monokultibura bideratu gaitula. Orduan, hori arazoa da, ze dibertsitatea galtzen duzunean, nari zera bultzatzen landare mota bat edo bi edo hiru. Ekoitzen dutenak ongi baldintza honetan, baina egian landare horiek jartzituzu
30 ur gutxiagorekin eta ja ez dute ongi ekoizten. Eta ez badaukazu beste alternatibarik, galduta zaude. Orduan horregatik garrantzitsua da izatea dibertsitate handia, eta guk ere ikusi dugu hori oso garrantzitsua dela jakitea ze varietaterekin lan egin. Ze izan daiteke aldea ekoitzi ongi edo gaizki. Orain badaude janekazari askok errotazio sistema egiten dute, ez? Ba, urten jartzen ugaria, urrengoan alfalfa, alderatu urte batean lurra pobretzen duten edo berezik ez duten aportatzen produzio sistema, garia edo horrelakoak, eta horrengoan jarri sistema bat elurra ongarritzen duena eta berazten duena. Eta horrelakoak egiten ari dira nekazari desente. Eta gero ere saiatu hori, asko ere adira honetan ongarri organikoak erabiltzen. Kimikoak pixkat alderatu eta organikoak erabiltzen. Babarrunak, garbantzuak eta dilistak oso elikagai onak direla bagenekien. Ez genekiena da laborantza lurrak bizi berritzeko ezin hobeak direla. Zein da lekaleen sekretua? Bai, pixka dena testu inguru berdinen dago. Helburua da landare hauek daukate gaitasun bat atmosferan dagoen nitrogen hori, zera azkenean atmosferan nitrogen asko daukago, baina landare gutxi batzuk daukate gaitasuna nitrogeno aireko, nitrogen hori hartu eta bere ganatzeko. Lekaleak dira adibide bat. Hau lortzen dute lurrean badaude bakteria batzuk, bueno, bakteria milioika daude, baina badaude batzuk zehazki, egiten dutena nitrogen hori hartu, atmosferako hori hartu eta asimilatu, bere ganatu. Eta hori egiten dute erlazio simbiotiko bat. Landare eta bakteriaren artean. Hori, landareak ematen izkio karbohidratoak bakteriari, eta bakteriak ematen izkio aminoazidoak. Aminoazidoak dira hori nitrogen hori asimilatzeko forma bat. Eta gero landareak erabiltzen dituna proteinak sortzeko. Orduan, kasu honetan hori lortzen duguna da landare horrek ez diogu ongarririk bota behar, zer berak berez atmosfera bitxartez lortzen du, eta gainera lurra berazten du. Eta horretik da oso interesgarria. Lehen esan dugun rotazio sistema horretan, aukera ezberdinak daude, baina garrantzitsuenetako bat da hori lekaleak sartzea rotazio sistema horretan, hori lurra natural aberasteko, urrengo urtean jartzen badugu hori, ba, garia edo beste landararen bat, ba, hori ez duena nitrogen hori atmosferatik lortzen. Horren da, lurra aberasteko sistema oso ona da. Nekazaritza jasangarriagorako transizioa ezin da produkzio iraunkorrean bakarrik oinarritu. Kontsumo arduratsuan ere bai. Prezio justu ordaintzeko prest al gara. Ze zentzu dauka denboraz kanpoko frutua jatea. Hori bai dela netza luxu bat. Zer nahi duzu, beti urte osoan marrubia jan. Supermerkatura batera joaten garenean ze esneatzen dugu. 50 zentimo balio duena edo euro bat. 20 berdin, 50 zentimo balio duen barra bat edo 2 euro. Azkenean dena diru kontua da. Nekazariak bidibizi behar du eta diru sarrerak behar ditu. Gauza da, zenbat ordaindu nahi dugu janariaren gatik. Gure aukeran dago, begiratzea guk erosten dugun hori nongoa den. Bueno, egia da nekazaritzak emisio tasa batzuk dituela, bino alderatzen baditugu guk sortzen ditugun isuriekin bat txikiak dira. Prezio justu ordaintzeko prest al gara. Zientzia puntu puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.